Pandemiak gure bizitzetako esparru guztiei eragin die, baita gure arteko harremanei ere. Lehentasuna birusaren transmisioa etetea denez eta aldi berean sexu harremanen onura eztabaida ezina izaki, agintariek hainbat neurri proposatu dizkigute bi kontingentzia hauek uztartzeko. Alde batetik, gomendio nagusi bezala eta lehen asmo horri begiratuzkero, abstinentzia totala da gomendagarriena. Salbuespena masturbazioa litzateke. Kontuan izan, birusa gainera airetik zabaltzen dela eta fluidoen bitartez ez dela kutsakorra. Hortaz, sexu harremanak izateko asmorik baduzu, saiestu muxuak. Mingaina beste leku batzuetan erabil dezakezu. Horretaz gain, maskarilla zure sexu jardueran barne hartzeak morboa areagotu lezake. Honek ere kutsatzea ekidingo luke, zure bikotekideak kutsatuta egoteko arriskoa balu. Kasu horretan, gure gomendioa da EPI ekipoa erabiltzea, hankartean zulotxo bat eginez. Gogoratu birusa ez dela fluidoen bitartez kutsatzen. Kutsatuta zaudela jakinezkero ez izan sexurik. Hortxe duzu zibersexua zure fantasia guztiak askatzeko modua izan daiteke eta. Ligatzeko aplikazio batean bazabiltza ez da okurritu ere ez ezagun batekin geratzea. Mesfidantza da kasu honetan zeure burua babesteko modurik onena. Azkenik zeure bikotekidearekin itxita bazaude nahi adina sexua izan dezakezue. Tasu. Hori jakina zuen harremanaren araberakoa da, baina hori ez da momentuz agintarien kontua. Ikus ezagun nola erabaki zen hau guztia. Tira, sexua zitzein behar dugu. Ezue, ni presidente nahi zenean iruditzen zait hau ez dela lekua proposa hortaz hitz egiteko. Akaso sardotei baten? Ez jode, pandemiaren testu inguruaz ari naiz. Bai, noski? Herritarren sexu jarduera kontrolatzen ezinbestekoa da horrelako larrialdi garai batean. Kezkagarria delako, nola dabilen jendia txortan, alo loko larrutan. Honek dirudi Sodoma eta Gomera. Sodoma eta Gomorrieta, zanaiko duzu. Bai, tira, hori horrek berdin du. Neurriak hartu beharko genituzke ja, Bai, egia da globalizazioak euskaldunon libertinajea ere ekarri duela. Ez dugu euskaldunak ematen. Plan magistrala da, pandemia itzaki hartuta, esango diogu nola eraman bere bizitza sexuala. Eta ze proposatzen duzue? Abstinentzia? Zer diozu, beste sexurik ere ez? Bai, jenkoak ala agindu zigun, kristoa gara, ez? Edo ez gera, sexurik gabeko gizartean bizi behar dugu berriro? Errepresioa ez da bidea. Nola ez ez? Errepresioa beti izan da bide bakarra. Tira, ez dakit. Eta erdibide bat aurkituko bagenu? Zer? Masturbazioa gomendatu? Esate baterako, bai. Esan datenanik, Sodoma eta Gomera. Gomorrieta. Bestalde, EPI ekipoen salmentak bera egin du eta asteko datu ekonomiko kezkagarriena da. Orduan presidentena izanez eta EPIen salmentak berakada nabarmena egin duenez, esan dezakegu EPIa jantzita izugarrizko sexua izan dezaketela. Maizu plana dela esan genezake, izan ere, ekonomia salbatu eta zergatik ez, pandemiaren edapena kontrolatu. Baina sexua EPI ekiporekin nola ba? Ni ez nago ados, baina zulotxo bat eginez maskarillari? Ados, zulotxoa. Aizu eta zenbateko diametrokoa? Señorías, las mujeres no somos incubadoras, no tenemos la maternidad en los genes, las mujeres tenemos derecho a decidir. Señorías, en una frase, en mi coño y en mi moño mando yo, y solamente yo. Tira, honintza, gure gaurko kamikazea, kongresuan ibilitako emakume ahaldundua, ikusi dugun bezala.
Dakigun bezala bai, bertsolaria, eta egunotan Bizkaiko bertsolari txapelketa ospatzen ari denez, gure gaurko kamikazearekin nola azkeneko txapela berea denez bai, hortaz aritu geha. Hori bai, elkarrezketa ikusi aurretik, ohartxo bat, konexioa dela eta honintza pizkat lauso ikusiko dugu, baina jungo da irudia betzen. Beraz, aurrea. Arratzaldeon! Kaixo! Kaixo, zer modu? Bueno, hasiko gara egunotan pilpilan dagoen gai batekin, dala Bizkaiko bertsolari txapelketa, nola ez? Nola ez? Bueno, hor gaudegu, duela urtebete argi geneukan ez dela momentu egokia, eta orain ez dakigu ziur momentu egokia den edo ez, baina erabaki dugu egingo dugula, eta aurrera goaz, txapelketarekin. Txapelketa urriaren 3an hasi zen Durangon, eta abenduaren 18an Miribillako Bilbaoarenan finala bera ospatuko da. Niretzat nin beti izaten du gauza berdina, eta momentuan ez nintzen oso konstiente. Ez zitzaidan burutik pasatu lehenengo emakumea nahi zau irabazten. Bai pentsatu nuela momentu baten makila hartu nuenean, esan nuen, hegemonia gure eskuetan dago, simbolikoki bada ere, hori bai pentsatu nuen. 2018ko Bizkaiko bertsolari txapelketaren txapelduna, Honintza Enbeita Maguregi! Gero ja esten zara pentsatzen hortik aurrera, eta hor badaude erreflexio desberdinak. Alde batetik egia da, gure zaigu gustatzen emakume bertsolariak kolektiboan sartzea, ze gizon bertsolarien kolektiboa ez da existitzen. Edo gizon futbolarien, emakume futbolariak, emakume bertsolariak, emakume ez dakiz errez. Deno gara bertsolariak eta bakoitza definitzen da, gizon emakume edo berak nahi duen lekuan. Baina egia da, bide bat egin dugula, eta Azusarenean lehenengo emakumea Bizkaiko txapela irabazten duenean, bide horri aitortza egin behar zaiola. Lizipe bildumako 5. aleak, hau da, Usue Alberdiren kontrako estarritik saiakerak, emakume bertsolari askoren erraiak eta bizipenak argitara ekarri zuen, zureak barne. Hautsak arrotu, seguro, baina zerbait mugitu zuen horrek? Neurri baten jende askori maskara erori zitzaion ez. Eta ez esaten hau bertsolaritzan bakarrik orokorrean. Jende asko isili gelditu zen, eta azkenean isiltasun horrek ere erakusten du jendean ondagoen, ezta? Eta zer ez duen ikusi nahi. Nik pisu bat kendu nuen ganetik, pertsonalki eta emozionalki, ez? Gauza asko kontatzerakoan. Zer azkenean, Usue Alberdi gure bizipenak okatu zituen eztabaida politiko teorikoan, eta hor kristona legina egin zuen. Eta gero, ni beti harritzen hau isiltasunak, ez? Azkenean isiltasun asko ere gogorragoa da batzutan. Eta bertso munduan jende asko isili geratu zen, eta hori kudeatzeko gogorra izan zen. Guk badakigu, nik pertsonalki badakit, seguru nago gizonezko bertsolari askok, eta bertsoaren inguran mugitzen den gizon askok, honetaz hitz egin duela bere korriloan, ez? Bere anaidean. Eta, ez dira gai izan guri ezer esateko. Orduan, pena hori edo min hori ere hor dago. Badaukat presioa, ez? Presio soziala, jendearentzako ni naiz indarrean dagoen txapelduna, eta hori esaten jate denbora guztian, ez? Defendatu beharko duzu txapela, defendatu beharko duzu txapela. Eta gero nik nire buruari esaten diat, daukadan ainork ez dutkenduko, nik hori poltzoan eraman dezaket, eta saioa amaitzen denean, naiz eta gaizki egin, nik daukadan txapela berriro jantzi dezaket inungo arazonik gabe. Eta bestalde, irabazi dut behin, eta urten gertatzen dela, etxera lasai etortzen saiatuko naiz. Nik uste dut pertsonalki txapelketa hau bizitzen ari naiz, beste pauso bat eman behar dugu emakumeok. Bizkaian egin ditugu 3 final parekide, komila askorekin, ze proportzio, zenbat neskak parte hartzen dugun kontutan hartuta, agi dago maila hobea ematen dugula, ze finalean 4 eta 4 egon izan gara, ez? Orduan benetan lehiara bakarrik mugatzen bagara, askok erabiltzen dituzten argumentuekin, dira asko zen emakume gutxiago gaude, beraz, proportzioan gehiago iristen gara finalera, baina, nik uste dut, aurten, buruz-burukoa emakumebik jokatu behar dutela. Eta horietako bat ni banaiz, Zoragan. Eta ez banaiz, nik ospatu egingo dut. Argi dago erronka pila batez ere feminismoari dagokionez, bertsolaritzan. Eta orain honintzarekin, etorkizunaz arituko gea, batetik, bestetik Gernikako azokazek eta nekazaritzaz, eta primizia bat ekarriko digu bai honintza, oain ikusiko dugu. Baina gainera,
jolas txiki bat planteatu diot, orduan guazen ikustea. Emakumeok bide bat egiten ari gara, beraz oraindik 20 urte barru espero dut gure helburuak lortuta izatea, baina litekeena da hor egotea gu oraindik. Ze, gauzek beti ez dute berez aurrera egiten, oso borrokatu egin behar dira. Eta gero espero dut bertsolaritza anitzagoa esan nahi dut, gaur egun euskal gizartean dagoen aniztasun hori erreplegatuko da bertsolaritzan. Eta, pentsatzen dut beste gorputz batzuk eta beste izateko modu batzuk bertsotan ikustera ohitut egongo garela 20 urte barru, edo ohitzen egongo garela 20 urte barru. Niretzat berezia da Gernikako azoka, ni baserritarra naiz, eta hemengo inguruko baserritarrentzat leku erreferentea delako. Berezia da Gernikako azoka gure amama hor egoten zelako astelenero. Eta berezia da simbolikoki, azkenean badakigulako fascista Gernika garri zutenean astelena zela ez. Eta bada nolabait herri xumearen simboloa, edo garaiko herri xumearen simboloa, eta nola fascistek errezuten, eta oraindik hor aktibitate soziala eta ekonomikoa egotea importantea da. Eta oraindik egotea lurrean sinesten dugun kamikaze batzuk, ondo dago. Bizigaren bizitza ere horren kontrakoa da, ez daukagu alternatiba argirik nekazaritza intensiborako, ez daukagu alternatiba argirik lurraren lanketarako, eta azkenean jendeak eginez ikasten du, eta horrazokan jende interesantea elkartzen da. Primizian esaten dizuet Durangonko azokan liburu txiki bat aurkeztuko dudala. Zorrotz proiektu digital berri bat izango da, Zorrotz Igor Meltxorrek bultzatuta. Eta, liburu txiki bat argitaratzea eskaini zidan, Izurritearen gaineko hausnarketa batzuekin, eta hori argitaratuko da Durangon. Eta bestela, berrian idazten dut egunero, eta txapelketan nabil buru belarri. Hori da, nire eguneroko bizitza da, goizean Labailura joan bulegora, egin gure eguneroko lanak, berriarako artikulu bat idatzi, eta gero tokatzen dena bertsoak, edo beste kolaborazioen bat, edo dena. Nahikoa da, bada. Bada izan lagunak, edo batzutan sortan egon, edo ez dakit, edo beste gauza bat. No time to waste my time, I'ma make them wait. Jolas hau dago oinarrituta beste batean, ezakit ezagutuko duzun. Norekin egin txortan, norekin ezkonduta norakatu. Bai. Bale, ni moldatu dut. Pizkat zurera. Orduan, ni plantatuko dizudan segida da, nori buruzko pertsoa ingo zenuken, nor eramango zenuken hortura, baina ez bigarren zentzuakin, Ez, lanera. Exactamente. Eta noren buruan sartuko zinaken. Nik 3 pertsona aukeratu ditut, eta orduan lotura hori marko duzu, no? Zer? Lehenengoa da Andoni Hortuzar. Hau ez dut erabaki hortuan hitzagatik. Rosamari Maguregi. Nire ama. Zure ama. Eta Itziar Ituño. Nik uste dut amari jarriko niokela bertso bat, ze inoiz ez diot bertsotan egin. Hortxe erronka, honintza. Bai. Itziar Ituño eramango nuke hortura, ze uste dut garai baten egiten zen moduan kantatuaz eta hitz eginez lan egiteko kriston laguna dela, eta nik sartu nahiko nuke Andoni Hortuzarren buruan. Nik jakin nahi dut, zerk eraman dezatzen bat, Eusko Alderdi jeltzaleko izatea. Eta sartuko nintzateke gustora Andoni Hortuzarren buruan. Eta ikusteko nuke, berak Euskal Herria nola ikusten duen, eta egiten duten politika hori nun datorren. Nahiko nuke jakin. Hautaketa ona, eta oso ados. Bai, nik igual berdinat aukeratuko nuke. Ze hona jolasa, Tira, orain nire sekzioaren izenari men eginez, galdera kamikazeak egin dizkiote honintzari, eta agurtuko dugu bai. Orduan, aurrera. Prest? Bai. Zein da gehien gustoko duzun soinua edo hotsa? Musika, orokorrean, musikarena. Zein da gehien gustoko duzun usaina? La banda. Zein da gehien gustoko duzun ehundura edo testura? Indabak eta egoten direnean... Ale artean sartu. Edo bai, hori da. Pisa eta meli. Bai. Zein da gehien gustoko duzun zaporea? Txokolatea. Zure krasen bat, aitortuko zenidake? Badakizu zer dan krasa, honintza? Bai, badakizu zer dan krasa. Ai, eskerrak. Gaztetako maitasun platonikoak. Bai. Bi aipatuko dizkizut. Bi, Josu. Bi daude, bi kras izan ditute asko iraun didatenak bizitzan. Jose Angel Iribar eta Gari. Zure lan esparruan edo esparruetan ligatzea posible da? Posible da, batzuk egiten dute. Txaskarri horik? Zontatzeko modukorik ez. Zertan zara superona? Nire ustez, ia ez zertan. Baina nire ingurukoek esaten dutenez, beti behar duenari behar duena esaten badakit.
Hori oso gaitasun beharrezkoa eta potente gainera. Eta zertan zara traketxa, o baldarra? Sukaldean. Mendia, hondartza, ala sofá. Aukera, ematen bari da zu, sofa. Eta mendia bizitzeko. Bai, bueno, nahiko mendian bizi naiz. Claro. A ber, musika ez badago mendian, non dago ba? Hori da. Zure amets egingarriren bat? Inez Osinagarekin podcast bat. Enun espero, hau? Nik ere ez, baina berak idatzi dit esateko horrekin ametxe giruela. Eta uste dut ederra izan daitekela. Zein da, azken urtean gehien entzun duzun kanta eta zer iradokitzen dizun? Entzun dut asko, Xabier Amorizak Angelu Alderekin egin zuen disko bat, eta hor bertso batzuk egin zituen, Anbotorekin, Anbotoren harri zati bat, eta bihotza trukatzen dituela kontatzen du bertso horietan. Zer esango zenioke 5 urteko onintzari eta zer etorkizunekoari? 5 urteko onintzari izango nioke hartzeko gauzak lasai, pentsatzen dituen gauza guztiak egiteko aukera izango duela, eta, beti ez duela horma buruarekin bota behar. Batzutan atzera egin behar dela eta saihesbide bat aurkitu gauzak egiteko. Ez hainbeste energia gastatzeko horma guztiak buruarekin jota. Eta etorkizunekoari izango nioke, naiz eta hormak buruarekin botatzen hasi zen, ikasi zuela batzutan saihesbideak hartzen eta harro egon behar duela lortu dituen gauzak lotzez. Gogoan duzu zutabiok elkarrekin bizitako momenturen bat? Bai, solstizioak ospatu izan ditugu elkarrekin. Gustora sentitu nahi zen eremu bat izan da. Oso ondo hartu nauzue, oso ondo onartu nauzue, eta oso eskertuta nago zuekin bizitako momentu horiengatik, eta eskatzen da. Ze ondo. Ja, bukatzen goaz. Aurreko konbidatua Ainara Aspi, izan zen, ezautzen duzu? Bai. Vale. Galdera bat utzi zizun, eta zuk urrengo gonbidatuari beste galdera bat ziko jozu eta ez dakizun ordan. Nik botako dizut, Aspik botaz zizun galdera jakin gabe zuzinala. Eta galdera da, zer da lokartu aurretik buruan darabilkizuna, edo zein da lokartu aurreko pentsamendurik ohikoena edo rekurrentena? Nik uste lokartu aurretik eguneko gauza politen errepaso bat egiten saiatzen naiz. Nire buruari esaten eta gaur zer gertatu da, zer merezitan du, eta zerkez. Eta gero nire buruari esaten diot, hau aspaldiko kontua da, ojalá bihar beste egun bat badukazu bizitzeko. Bueno, Nintza, placer bat izan da. Vale, a ber, laster, ez dakit, igual urrengo ekinozioan gaude, ez dakit. A ber. Ikus dezagun. Bestela asmatuko dugu aitzak. Bueno, señora, musutxo bat. Ondo jarraitu. Agur. Oiztik egiten diat hots. Zelako hileak ditudan, madre mia. Maravillosa. Sabe maravillosa. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Eta aktualitateari berriz ere eutsiko diogu tarte bat, badakizue Madrid alden eta mobilizazioak izan dira Mozalegaren aurkakoak, eta bertan ze, pim pam pum pan, antxe ibildi dira neofasistak, poliziak ere, eta JFO alde banata eta bestera banatzen. Hemen betiko zalantzak, ez da, nola defendatuko ditu poliziak, hauek poliziak badira besteak beste hor oldartzen ari zatzaizkienak aurrean, ez da kuadrilla? Beti bezala. Etxigarria da, ez? Segun nola harrapatzen zaitun, zatez, bueno. Ez gehiago ikusiko, azkenean ez, nire animo eta indar guztiarekin bukatuko dute. Baina inoiz ez digute sorpresarik ematen, inoiz ez dugu esaten, ez nuen espero, beti espero zenuna gertatzen da. Bai, oso aurre ikusgarriak dira, eta hori segurazki abantaila bada, beste ontzat. Nola bait, ez dakit nola, baina abantaila bat izan behar da, aurre ikusgarria, ez, aurrean daukazun etxaila edo ererioa, aurre ikusgarria denean, errazagoa aurre egitea, baina, klaro. Bai, tokatzen zaizunean, tokatu egiten zaizu. Baina zenbatetan esan dugu gainera, ez da, orain dela, nahiko gutxi arte fascistak, neofascistak, neo baino ni fascistak esango nioke, ez dakit berriak ez dira, hortzeudenak dira, baina ze arrokeriz, ez da, ze bat ere lotxi gabe arrotasunez, dijoazte orain
egoera hauek beraiek bertan bilatzera, ez da? Ba, ikusten dute, badaukatela babes bat, ez? Bestela, ezinezko izango litzateke babesa, eta gero gainera, publizitatea ere, medioek emango dietela publizitatea, orduan, oso lasai bizi dira, eta orain arte gordeta egon direnak, edo izkutuan, edo zelatan egon direnak, orain ateratzen ari dira kalera, freskotasun osoz. Askatasunaren izenean gainera. Baina argi dago zergatik, ez? Azkenean fasismoa instituzioetan dago. Espainian eta Kongresuan Vox dagoen bitartean, nolabait, egongo dira hainbat jarrera zilegi izango direnak kalean eta nolabait indartuko dutenak hori guztia. Jakina, baina eramaten badute neska hori ez, fascista hori eramatzutena elkarrizketa bat egitera Lormigerora edo nola? Bai, neska gazte bera, bai. Neska gazte, ba, zen nahi dezu, orduan isladatzen ari zara edo botatzen ari zara mezu, botatzen ari zara mezuak, hori normala gana. Ere, egun hauetan ere Almudena Grandes zendu zela eta kale bati bere izena jartzea proposatu dute eta bertan Madriden, Alderdi Popularrak, Ciudadanos eta Voxek bateratuz, esan dut, Frankoren inguruan bai, baina hauek. Baina, miren esaten zuen bezala, hori kontrakoa harrigarria izango. Harrigarria den bezala justu Almudena Grandesen alaba falangista izatea eta hitzaldiak ematea falangea goraipatuz. Hori da. Ibaiketzekien. Baziren marrazki dizuen horiek labida, baina España es así, llena de luz, llena de color. Okerrena da, lehenengo mundu osoa dela horrela, ez da Espainiaren arazoa bakarrik, ez? Ikusten dugu Poloniako mugetan eta gertatzen ari diren izugarrikeriak, jendea hotzez, umeak hotzez hiltzen eta gureak ez direnez, ez zaizkigu bat inporta, ez? Orduan, ez da Espainian gertatzen dena bakarrik tamalez. Baina ez da zu behar, Espainia gertu dugula eta Ebro zera horretan. Baina gauza baten arratzuzio ematizut. Espainian bakarrik ez dira gertatzen, izan ere urriak baten Bartzelonan erreferendum egunean, Katalunian ere gertatu zen. ¡Gira para allá! ¡Por favor, vamos! Dimbi damba, eta gusto eta dimbi damba gehiago. Ez da ekina ez, dimbi damba eta gora beraz. Bai, ez, itokin bat daukagu eta gora behiran. Hola, ze izango dago itokinik hemen. Donostiako sustapena entzun. Iragarki laburrau pasata. Bai, irudi hauek ez dira berriak, baina egin zarrak ere ez, eta hau kamera, dozenaka kameraren aurrean gertatzen baldin bada, pentsa komisaldegira gerturatu behar duen horrek, ezta? Munduan badira, film ezagunak, Txilen zer pasa zen, lehen Pablo Iglesiasek Kanboiara aipatu du, baina egia da, Espainia bezalaxe beste hainbat tokitan muturreko berak eta fasismoaren gorakada nabarmena dela, baina Espainia bada adibide ustez Europar bat tradizio zahar, erregimen zahar hori ez duena ukitu ere egin, ezta? Gerora izan daitezke aro ezberdinak eta egia da segurtasun gabeziak eta baldintzen okertzeak beti ekar dezakela ez, ondokoaren eskubideak zapatuta egoteak bosta jola izateak, baina egia da irudi hauek zertako ekarri ditugu besteak beste ikerketa batzuk ere egiten direlako zorionez, beti badago B alde bat, eta polizien ikerketa horiek identifikazioak ere gertatzen dira. Orduan, pentsatzen dut, mordatza legearen aldaketa edo arintze batek segituan eragiten duela polizia estrukturetan halako ezin egon bat, oso ohituta daudelako, ustez, plaka bat izateagatik edo goragoko batek egin behar ez dena egiteko aginduta ere, impunitatez aritzen, ezta? Horrek azkenan dakarren eztabaida, azkenan muinean badago, ez? Saltza hori, eta ikusteke, zer gertatuko den, ze behintzat ikusten da herritar asko etxean geratzeko ez daudela prest. Ez gaudena prest da, argi eta garbi esango dugu, ez gaituztela isilduko, ez da? Mujeres rebeldes dando un paso al frente, tomando escenario, no vamos a parar y en la pista nos vas a encontrar. Yo decido que canto y que bailo, ni mami, ni chati, ni linda, ni guapa, no me llamo nena, tus letras de mierda no nos representan y a ver si te enteras.